Gaur, Bizkaiko Foru Aldundiaren Arrantzale Museo barritua aurkeztuko dugu. Museo honek gure herriaren, gure arrantzaleen historiaren legadua eta ondarea jagoten eta erakusten dauz. Gaur, egun garrantzitsua da Aldundiarentzat eta Bermeorentzat bai. Hoy es día importante para la Diputación y creemos que también para Bermeo. Hoy presentamos el renovado Arrantzale Museo A de la Diputación Foral de Vizcaya, que custodia y muestra el legado y patrimonio de parte de la historia de nuestro país, de Euskadi y de la de nuestros arrantzales. Hemen egin zu behartzoko zuen. Eta besteie... Behatzi zulo zeuskara erakusten iraungo orduan hemen gure esan du arrantza mundue kostatik hazitzen, hau da lapatan hitzen den arrantza motatik zerko larti ez da arrantza hitzetan. Eta gero bazelanez hemen dako une berezibet bale arrantzarako, enten dut Euskaldunek ezetu gauzazko eitzikara. Arrantzaren bizimodu duen